Bueno, gaur niri dagokit aurpegia hemen jartea, baina ongi etorria emon nahi dotzu edanoi Illorretako udalbatza osoaren izenean eta baita Illorretako herriaren izenean batu gara berton. Dakizuenez, iazko urrian, emakume baserritarren egunaren inguruan, egin zan ekitaldi bat kulturretxean, eta bertan hainbat belaunaldietako baserritarrak batu ziren, eta eskatu abien, hau hemen ezin da geratu. Han berba egindakoa ezin zala horretan geratu. Eta hortik abiatuta, Andere Bide elkarteak egin dau aurtengo urtean zehar, 2024 urte osoan zehar eta orain arte, egin dau elkarrizketatu gure baserritarrak, belaunaldi desberdinetako baserritarrak, eta horren emoitza izan da liburu baten argitalpena eta baita ere bideo baten argitalpena. Martxoaren 8ko ekitaldien barruan eskaini izan martxoaren 7an lehenengo partea, eta gaur eukiko dugu sortea bigarren partea ikusteko. Bienvenidos y bienvenidas a esta actividad de hoy. Queremos daros la bienvenida en nombre de toda la corporación del Ayuntamiento de Illorreta y también el agradecimiento de parte del Ayuntamiento del municipio de Illorreta. Hoy queremos conmemorar y poner un broche no un broche final, sino un broche a una actividad que se lleva desarrollando durante un tiempo, que es rendir homenaje a las mujeres del ámbito rural. Aipatutako lanak, bideoak, egin dira bertoko emakume baserritarrekin. Elkarrizketak egin dira 22 emakumeekin eta bertoko emakume baserritarrak izan dira. Baina gaur egun gure artean badaukaguz beste baserri eremu batzuetatik, beste landa eremu batzuetatik etorritako hainbat emakume bai kultura desberdinak eta hasi desberdinak eta ekarri dabiezenak. Orduan, gaurko ekintza xume honen bidez, eskertu nahi dugu emakumeak landa eremuan mendeetan zehar eta urteetan zehar egin dauen lana, baserriko lana bera, kulturaren transmisioan eta hizkuntzaren transmisioan egin dauen lana baita be, hemen aberasgarria izan dana, eta baita gure paisaiak zaintzen baita. Gure paisaiak gaur egun ezagutzen dituguna dira, bertan, baserrietan, jentea lanean biziten egondalako. Eta horri eskerrona agertzeko, Illorretako udalak jaso dau martxoaren 8ko ekitaldiak prestatzen egon ginenean, batu zan batzorde batek egindako eskaera, plaka bat ipintzea merezi ebala, esanez, eskerron hori agertzeko. Entonces, en esta acción sencilla, pero muy profunda y con mucho sentimiento que queremos llevar a cabo ahora, vamos a descubrir una placa que fue una petición que se realizó en la comisión que estaba preparando las actividades del 8 de marzo de este año, que decía que debía quedar testimonio de ese agradecimiento del municipio a todas las mujeres que en el ámbito rural y en el ámbito del baserri, trabajando la tierra con sus manos, merecen todo el respeto y todo el agradecimiento por parte de nuestra población. Orduan, hori dela eta besterik gabe, eta bestelako zeremoniarik gabe, plaka hori agertuko dugu herri osoak ikus dezan. Ikusten duzuenez, emakume baserritarrei eskerronez, besterik ez da esan behar. Eta omenaldi honi jarraipena emoteko, dantzari taldea etorri da gure artera, eta beti bezala ohorea eta errespetua adierazteko dantza bidez egiten da gure herrian.